Bueno, dakizuten bezala, lokalen fenomenoan inguruan, ba, prozesu parte hartzailea martxan jarri dugu, ba, pixka fenomenoa beraztertzeko eta horren inguruan sortu dien arazoa, ba, pixka konpontzeko eta denun artia bidea ez da lokalak iztea. Zer, ba, akizken dia pentsatzen ari dara, ba, itxakoan lokalak ikiko ditu. Hala, ez da, hori gure helburua. Da, pixka sortzen ari dian arazoak denun artian konpontzea. Hala, denun artian akordioa lortzea eta ez egotea ezetasuna eta